Euskal Herriko kultura eta LGTBI identitatea uztartzeko asmoz sortu zen Maruxak taldeko bi kide ezagutuko ditugu orain. Biba Aimar Jimenez eta Oinat Raskin. Biba Maruxak. Kaixo! Arratsaldeon, bikote ongi etorri. Arratsaldeon. Aimar eta Oinat, ezta? Bai. Hortxe, urren ez urren. Aimar, ze helbururekin sortu zen duten Maruxak taldea 2019an? Berez, orain dugun helburu berdinarekin dela travestiak ezoikoak diren espaziotara eramatea. Ze azkenean ikusten ditugu hiri handietan, tabernatan eta hola baino txosnatan, azkenek urte hauek arte ez ditugu ikusi orduan. Hori, eramateko pixkat. Gaur bi Maruxa, etorri zarete bi batzuek era, gehiago zarete, ez da Oinat? Bai, 8 gara, hasi ginenean 3 ginen, eta gero pizkanaka sartu izan gara gehiago, eta orain ja 8 gaude. Eta kitxo? Bai, eta jazta. Bueno, dago ere pertsona bat dela como suplente, baina, benetan gara 8. Eta instrumentu asko jotzen dituzue, edo? Bai, instrumentua justo ez, bai daudela panderoa jotzen dutenak, alboka, eta orain ere ikasten ari gara beste instrumento batzuk egingo dugun zerbait aurkezteko. Ados, oso ongi. Aimar, ze toki du zuen talde hontan tradizioak, ze toki du modernitateak? Azkenean tradiziotik atera garen artista gara, batean edo bestean euskal dantzetan gaude, erraldoiak dantzatzen ditugu, euskal tradizioko instrumentoa jotzen ditugu, orduan azkenean hortik atera gara, ez? Eta LGTB munduari edo, igual hau da prototipo bat, sin más, ez dut generalizatu nahi, baina gustatzen zaigu gehiago martxa orokorrean. Orduan, esan genuen, guazen eitera martxa gara, eta bagara ere tradizioa edo kultura sustatzen dugunak, ez? Hori. Biak batera. Adibidez, Oinat, remixak egitea, maite duzue, Kompostelako erromesa bezala. Hori izan da zuek ezagutzera eman zaituztena beste kantuen artean, ez? Bai, eta gainera, remixa egitearen ideia sortu zen juerga batean, super inesperau, eta esan genuen, Tapia eta Leturiarekin remix bat, ze guai, rollo, ideia, eta azkenean, Tapia eta Leturiaren trombonistak esan zigun egiteko remixa. Gozatu egingo dugu. Hementxe, erromesak Konpostelakoak remix. Marikoia zabaldu zen perreatzen tabernan. Marikoia zabaldu zen perreatzen tabernan. Maruxak elkartu ziren herrikoen parantzan. Oraintxe estena honetan agertzen dira bideoklipean Tapia eta Leturia beraiek ere zuekin, Aimar. Gustora geratu ziren, zein izan da beraien jarrera edo harrera honen aurrean? Egia esan joaten ziren eta esaten ziguten, egingo dugu nahi duzuena. Hori jartzen ziguten, joango gara maiketatik orduetetara. Zuek ikusi nola antolatzen duzuen denbora, baina egongo gara denbora hori. Baina hori, Leire Letu dela Leturiaren alaba esan zigun superpozik joan zela etxera, así que imaginatzen dugu pozik geratu zirela. Irudiak oso polita dira, Oinat? Bai, eta gainera grabatu zituen Marusakeko bat, ikasi duela audiovisuales edo ez dakit nola esaten den, eta berarekin egin genituen. Zuek ere autotunea erabiltzen duzu, ez da? Zuen abestietan, zuen showetan orain abesti honetan entzuten den bezala, ez? Bai, eta zaila da autotunearekin abestea, afinatzeko erabiltzen da, baina beste tono batean abesten baduzu, entzuten da super gaizki. Eta hori, baina afinatzen baduzu, geratzen da super ongi, la verdad. Bai, Aimar, bada jendea esaten duena autotunuek benetako ahotsa estaltzen duela. Zuk zer diozu horri buruz?
Ba, bai, baino bilatzen dugu hori bilatzen egitea. dugu. Bai, osea, autotunea bai ez garela kantari oso finak, baina, bueno, ez dugu horregaitik autotunea erabiltzen. Gustatzen zaigu efektu bezala autotunea. Osea, azkenean entzuten dugu Badrial eta olakoak eta erabiltzen dute. Bueno, hemengo taldeak ere erabiltzen dutela, baina hori, efektu bezala. Eta zuen ustez autotunea edo musika efektu hauek gero eta gehiago ari dira edatzen euskal musikan eta etorkizunean gehiago egongo dira? Bai, uste dut baietz. Orokorrean ez bakarrik euskal musikan edatzen ari da, así que euskal musikan islada izango du horrek baita ere. Eta ezagit, beharrezkoa da euskal musikan ere ateratzea kobazulotik, ja, pixkat, esperimentatzea gero, zertan bilakatzen den, baina behintzat probatzea eta ikustea egin aldela ere bai, ongi legoke. Oinat bada jendea ere autotunearen erabilera, eta bar, pixkat gutxietxi egiten duena, ez? Atzean agian dagoen lan hori. Baloratzen dute, zuek egindako lana, jendeak baloratzen du? Nire ustez bai baloratzen dutela gure lana. Osea, beti kontzertu bat daukagunean publikoak ikusten dagoela eroso gurekin eta ere herrietako jendea ongi tratatzen digute. Orduan, uste dut bai baloratzen dela gure lana. Plazan, oholtzan, agertokietan nola sentitzen zarete? Ari zarete gero eta emanaldi gehiago ematen edo momentu honetan ze fasetan zaudete, Aimar? Aurten aurkeztu dugu show berri bat dela folklore travesti. Hori da. Hasi genuen proiektu bat zela euskal jantziekin argazkiak ateratzea baino travestituak, eta orain eman diogu horri berriz bueltatu gara, eta egin dugu show bat horrekin, hori, esan duguna, kultura, tradizioa, gastronomia, kirolak, dena uztartuz, eta pentsatzen fantasia batean nola izango litzateke travesti show batean, edo nola ikusiko genuke guk. Eta nun ikusiko zaituztegu? Ola dataren bat edo lekuren bat gogoan baduzue? Adibidez, urriak 10 Atarrabian, eta ere 17an Totemen egingo dugula kontzertu bat Bisaiak eta Zinez taldeekin. Ados, hortxe, beraz Atarrabian eta Iruñean aukera izango dugu zuek ikusteko. Bekain. Oso ondo, zoragarri.